Gaur ikusiko dugu. Lehenengo modulua gaitegia da. Orduan ikusiko dugu horrek daro asku proba teoriko bat egitera. Proba teoriko bat ez da bakarrik guk dakiguna azaltzea. Baizik eta proba teorikoak baditu beste atal batzuk. Ikusiko ditugu zeintzuk diren. Ikusiko dugu ere orain arte epaimahaiak nola baloratu duen proba teoriko hori. Oso irizpide orokorrak dira, Eta gero ikusiko ditugu ikasteknika batzu. Zergatik, bazkenean, gero eta gehiago kostatzen zaigulako ikastea eta zer da garrantzitsua ikasterako orduan. Ordu piloa sartzea, ez. Sartzen dugun hori, ondo sartzea. Hori da garrantzitsua. Orduan ikastekniketan ikusiko dugu zer dan kontutan hartu behar duguna ikasterako orduan. Eta gaur lana egungo. Beraz, proba teorikoko atalak. Deialdiak, orain arte, izan dugun deialdietan errege dekretu honen araberako zerrenda eduki dugu. Hau da, gaitegia nok jartzen du. Gaitegia, hau da, 25 gai horiek nok esartzen ditu. Esartzen du Madrilek. Errege dekretu bat da. Orduan, naiz eta Eusko Jaurlaritzak eskumena izan, haur hezkuntzan ez du eskurik sartu. Lehen hezkuntzan bai. Lehen hezkuntzan 6 gai gehiago jarri ditu. Euskal Herriari egokituak. Baina hau hezkuntzan ez. Hau hezkuntzan dira hemen aurkeztu, Nafarroan aurkeztu edo Madrilen aurkeztu, gaiak berdinak dira. Gero, desberdinik dana da, gai bakoitza ze kurrikulumekin lotzen dugun. Hau da, autonomia erkidego bakoitzak, batzuk, kurrikulum propioa daukagu, gure kasuan moduan, edo Katalunia moduan, edo orduan, gaia eta gaiaren izenburua berdina da, baina gero hori nola aplikatzen dugun eta kurrikuluneko ze osagaiekin lotzen dugun hori da desberdina. Beraz, Nafarroara bazoazte, adibidez, badaude egon dira, behintzate aurreko urteetan, ikasle batzuk Nafarroarako prestatzen egon direnak, kontutan hartu beharko dugu, dekretua desberdina dela. Orduan, egokitu beharko dugula, gai bakotza zatik txikitsu hori, kurrikulunarekin lotuta dagoana, dagokion oposaketa egingo dugun dagokion erkidegora. Eta hor dagoen dekretura. Errege dekretuari ez badu diote inolako ikuturik egin, izango da errege dekretua. Baina bestela, kasu honetan lomloe izango litzateke. Baina gure kasuan moldatuta dago. Orduan gaiak dira hauek. Zer egin dugu? 25 gai. 25 gai bere bakoitzaren 5 atalekin. Orduan, egin duguna da gaiak erlazionatuta daude. Haurraren garapenarekin lehenengo 5 gaiak. Badaude beste 2 pedagogiarekin lotu ditzakegunak. Hau da, guk egin dugun multzokatze bat. Zuek ikusten baduzue, erlazioa aurkitzen duzuela beste modu batera edo gai bat talde aldatu, hori ja, zuen esku geratzen da. Baina logikaz, edo taldekatzeak egitea gainera dakarrena da, gero aplikazioan edo bibliografian berdinak balio digula. Taldeko edo multzoko gai guztietarako. Beraz, haurraren garapena egongo zen, ezaugarriak, garapen psikomotorra, nortasunaren garapena, berdinen ezagutza, garapen kognitiboa, hori dira lehenengo 5 gaiak. Ja 6. eta 12. pedagogiarekin askoz lotuago egongo dira. Osasuna eta higienea izango litzateke 8-9, elikadura, osasun hezkuntza sexuala, kurrikuluma, eta hau da gehien aldatuko dana. Zergatik, da kurrikuluma. Bai, gaitasun orokorretan, gaitasun orokorrak lehen geneuzkan kompetentzia mota desberdinak, hau da, kompetentzia orokorrak eta zeharkakoak, disiplinakoak edo zeharkakoak. Kasu honetan ez daukagu horrela, izango ditugu funtseskoak eta gero espezifikoak. Hori ikusi beharko genuke. Eta gero programazioa bera. Programazioa bere osagai guztiek. Gero 7. gaia izango litzateke familia. Antolaketa izango litzateke irakasleen funtzioak, espazio eta denbora, baliabideak. Gero kontutan eduki hemen dauden hainbat gaieko informazioa kurrikulunen erabil ditzakegula. Adibidez, bai baliabideak, espazio eta denbora eta irakaslearen funtzioak, naiz eta zati txikitsu batean, baina erabilgarri izango da. Batez ere, zuen kasuan espazio eta denbora. Haur hezkuntzan espazioak modu
desberdin askotara erabil daitezke. Eta baliabideak. Eta gero didaktika. Hizkuntzaren garapena, hizkuntzaren irakaskuntza, hizkuntzaren garapena joango da ere haurraren garapenarekin lotuta, baina hemen didaktikari begira ikuspuntu horretatik landuko da. Haur literatura, musika, plastika, gorputza adierazpena, irudia, gaitasun logiko-matematikoa, ikusten duzu gaitasun logiko-matematikoa, eta kurrikulumean geneukan gaitasun orokorra. Segaitik ipini dugu batan eta beste, bata didaktika eta bestera kurrikuluna, ziurazki lotuta egongo dira kurrikulumeko 3 horiek egongo dira lotuta didaktikarekin, baina ikuspuntu edo begirada izan daiteke desberdina. Eta kontutan eduki, gai bakotzaren ikuspuntuaren arabera, mami desberdina sortu dezakegula. Adibidez, gaitasun logiko-matematikoa, kurrikulunari begira ere ikusiko dugu ze funtzesko gaitasunekin lotuta dagoen, baina gero didaktikoki nola aplikatuko dugun da gehiago sakonduko duguna. Beraz, proba teorikoak ze atal ditu. Lehenengokoa justifikazioa, zergatik da garrantzitsua gai hori. Gu justifikatu behar dugu. Garatuko den gaiaren atalak, baudalako eskema txikitsu bat egitea, gaiaren garapena bera, ikasi dugun hori, klasean nola landuko genukeen garatu dugun gaia, edo nola dakigu hori garatzen gauden, eta bibliografia. Beraz, justifikazioa, zergatik da garrantzitsua ikasgai hori, zein mailatan emango gendun, ze urtetan, eta dekretua aipatu. Hau da, zergatik maila horretan. Adibide, ziurazki izango da, bere garapenean, egokiagoa dalako, edo gai izango dalako, edo gai hori disfrutatuko duelako, dagokiona. Eta dekretuan non aipatzen da hori. Eredu bat. Hau da, musikako eredu bat, eleatzera begira. Zergatik dago eleatzera begira? Balio du zuentzako ere, baina zalako espezifikoagoa. Eta duan, eredu bezala, iruditu zitzaidan, izan daitekeela, erabilgarriagoa zuentzako. Musika, zer da, komunikazio, bide eta adierazpen bidea den heinean, aberastu egiten du ikasleen adierazpen maila. Eta baliabide gehiago eskuratuz. Hau, egin dezakezuen musikarekin, egin dezakezuen matematikarekin, egin dezakezuen hainbat arlorekin, izango da, depende zer dan, zein den gaia. Horrez gain, musikaren irakaskuntza, formazio integrala, zer dan laguntzen duen, hori izan daiteke justifikazioaren eredu bat, gero erabil dezakeguna programazioan. Beraz, programazioan erabiltzen dugun eredu hori, justifikazio hori, gero gaiaren arabera moldatu dezakegu. Garatuko den gaiaren atalak. Izango litzateke, zuen kasuan, gaiak ez dira oso luzeak, adibidez eleatzen edo debeatzen, gaiaren izenburuak berak ematen dizkizu azpiatal batzuk. Kasu honetan ere, batzuk. Baina, izan leke hori, atalak eta azpiatalak, zuek nola garatuko duzue gai hori. Tituloan agertzen diren guztiak agertu behar dira. Hori gehitu nahi badiozue gehiago, ondo. Bestela, horiek gutxienez agertu behar dira. Hau zertarako da, azkenean guri lagunduko diogu antolamendu bat egiten, eta irakurtzen dagoenari ere, gutxi gora bere ikusiko du, adirudi gai guztiak edo ikutu dituela, orduan, baina batez ere, gu behiratuko dugu guretzako, antolakuntzarako eta gero garatzerako orduan, errazago egingo zaigulako. Da guretzako lako eskema txiki bat izango balitz moduan. Gaiaren inguruan dakigun guztia, koherentziaz eta aldala loturak eginez. Hau egiten dugu, negatik, hau negatik esaten dugu, puntu eta parteak ere egongo dira. Hau da, egongo da gauza bat, bestearekin ez dagoen guztiz lotuta, baina gaiarekin lotuta egon behar da bai edo bai. Terminologia propioa erabiltzea ere asko baloratzen dute. Eta gero, pedagogo edo adituen parafraseak erabiltzea. Hau memoriaren arabera, nik adibidez, niretzako oso zaila da. Pedagogo edo adituen parafraseak, baina ni nagore bezala. Orduan, zuentzako errez egiten bazaizu holako pedagogo edo adituen baten hirula parafrase, agian gai askotarako balio dizuena, batzuetan, noanek esaten duen moduan, hau holan eta holan da. Jartzen duzu parentesiak, nok esaten duen, eta alba duzue horrek aberastu egiten du. Plus bat, da. Ez da derrigorrezkoa.
Baina, kontutan eduki, hemen, oposaketetara goazenean ez goaz gainditzera. Goaz notarik eta oberen ateratzera. Beraz, dezima batzuk, plaza ziurtatu aldigute edo ez. Beraz, alduzun guztia, gehitzen duen guztia, jarri. Aplikazio pedagogikoa, nola landuko genukeen gaia ikasgelan, gaiak edo gaiaren barruan dagoen hori. Izan daik esperimentuen bidez, behaketaren bidez, irteerak, proiektuak, bideo bat eginez, marrazki batzuk eginez, mural bat eginez. Eta gero, bibliografia. Nondik atera dugu informazio hori. Ze liburu erabili dugun, web orriak, dekretua beti ipiniko dugu. Ez dakigu zein, deialdiak esaten duenaren arabera, baina dekretua beti ipini behar dugu. Beraz, indarrean dagoen legea, kasu honetan izango da, lomloe dalako loe moldatu duen zera, eta egongo da gurea ere. Gurea bakarrik jartzen badugu, printzipioz, hartzen du ja loe eta lomloe. Horia, zuek erabaki. Gurearekin bakarrik nahikoa izango litzateke, hori ja englobatzen duelako guztia. Baina, bueno, lasaiago geratzen bazarete guztiak ipinita, guztiak ipini. Gauza da ikasi behar dela, ez bakarrik lomloe. Baizik eta noiz argitaratu den, ez dakiz errege dekretu dela. Ikastetxean erabiltzen dituzen testu liburuak ere, arloari dagozkion liburuak. Batez be grao eta olako argitaletzek izaten dituztenak, pedagogiarekin eta didaktikarekin oso lotuta daudenak, horiek ondo etortzen dira. Eta batzuk gainera nahiko orokorrak direnez gai askotarako balio dizkigute. Beraz, proba teorikoan ez dakigu zen bolita aterako diguten. Baina, eta orduan zer eraman daiteke prest. Eraman daitezke prest. Atalak zeintzu izango diren, hau da justifikazioa, aurkibidea edo atalak, gaiaren garapena, eta nola landuko genukeen klasean, eta bibliografia, hori ja prestatuta eduki behar dugu. Gero tokatuko zaigu, tokatzen zaigu. Justifikazioa ere, prestatuta eramango dugu. Taldekatuta. Gaika taldekatuta, hor ikusi dugun multzokatzea, edo beste bat. Baina, justifikazio batzuk ere ja prest eramango ditugu buruan. Gero ikusiko dugu zein dan egokien dagokiguna aplikatzea. Aukibide bat egitea, azken batean gaiarekin joango da, hau da, gaia bada ekiz, hemen ikutuko ditut atal hauek. Garapena, osotasunean, argia, koherentea, terminologia egokia erabiliz, hizkuntza, ortografia, kontuz, ze oso zorrotzak izaten dira, irakasle gara. Ideia batzuk nola landuko genukeen klasean, behintzat ideia batzuk eraman ditzakegu, eta gero idatzi, esperimentuen bidez, edo jolasen bidez, edo, baina ideia batzuk eraman ditzakegu. Eta bibliografia gauza berdina. Taldekatuta edo multzokatuta, aurreko multzokatzea ikusita, bibliografia zehatz bat, 4-5 liburu, bat izango da dekretua. Eta izan diteke, artikulu bat eta 2 liburu, edo 3 liburu, buruak ematen dizuena. Kontutan eduki, 2 bola izan edo 3 bola izan, gai guztiak ikasi behar dituzuela. 25 gai. Kontuan eduki ere, ordu dituzuela guzti hau idazteko. Beraz, gaiaren garapen horrek, hainbeste buruko min ematen diguna, hainbeste kostatzen zaiguna ikastea, pentsatu ordu batean idaztekoa dela. Zergatik, garrantzitsua, ondo irakurri, gaia. Hor ziurazki, lehenengo gaia eta jakingo duzu zerekin lotuta dagoen. Utzi azkenengo 15 minutuak, eta oso garrantzitsua da, azken 15 minutuak irakurtzeko idatzi duzuen guztia. Askotan, arrabaladan guaz idazten, izkiak jaten ditugu, pentsatzen dugu ja ipini dugula eta ez dugu ipini, hitzen bat jaten da eta orduan ez dauka zentzurik idatzi dugunak. Azkenengo 15 minutu horiek dira beste guztiak besteko garrantzitsua. Hau teorikori begira, praktikoari oso ondo irakurri beharko dugu jartzen duguna, baina orain teorikoarekin gaude. Azkenengo 15 minutuak utzi. Beraz, zenbat daukagu idazteko? Ordu eta 20 minutu. Ordu eta 20 minutu. Ordu eta 20 minutu horiei, kendu justifikazioa, bibliografia eta aplikazio pedagogikoa edo nola landuko genukeen klasean. Beste 20 minutu. Zenbat geratzen zaigu garapenerako, garapena eta atalak, ordu eta 20 minutu. Ordu eta laurden daukazue
gaiaren garapena idazteko. Beste 5 minutu aurkibidea eta sartzeko. Ordute laurden, pentsatu ordute laurdenean, garapenari dagokiona zenbat idazteko gai zareten. Eta hori da ikasi behar duzuena. Ez ikasi gaiago ez dizuelako denborarik emango. Eta atal guztiak izatea oso garrantzitsua da. Eta garapenak hasiera eta bukaera bat edukitzea ere. Hau da, puntu guztiak, aurkibideko puntu guztiak ikutu dituzuela. Gehiago edo gutxiago garatuta, baina ikutu dituzuela. Beraz, atera kalkuluak horrela. Apunteetan, 15 orrialde asko jota eduki beharko luke gai bakoitzak. Zuek jasoko duzuenean, gehiago dituzte, zergatik batzutan, kurrikulumeko osagaiak agertzen direlako heziberrikoak eta zirriborro berri honetakoak, hauen karuak duplikatu egiten da. Baina zuek osatu behar dituzuen apunte horietan, 15 orrialde baino gehiago eskusidatziak, ezberdina da eskusidatziak edo ordenagailuz 10 baino gehiago ez. Ze 10 horiek, depende, zelako letra daukazuen, baina nik ez dakiz zenbateko kapasak zareten zuek idazteko, zenbateko harin idazten duzuen, kontutan edukita hor daukagun urduritasunarekin harinago idazten dugula, hori ere egia da. Baina, 12 hori alde. Ez. Bai. 12 hori baino gehiago ezin da idatzi. Orduan, kalkulatu zuek ikusi, nahi baduzu egun, egingo dugu simulazio bat, hor ikusiko duzue, zenbat idaz dezakezuen. Hala da guztiz, hor printzipioz ordenagailuz idatziko duzue, baina igual nahiago dut eskus idazten baduzu, hori hitz egingo dugu simulazioan. Ze azken batean nahi dudana da simulazioa izatea ahalik eta errealena. Gero bidaliko dizkidazu argazki batzuk. Hori ikusiko dugu nola egiten du. Bale, beraz, guzti hau prestatuta eraman dago. Zer edukiko du kontutan epaimahaiak, orain arte zer edukiko du kontutan gaiari buruzko ezagutza. Bai zientifikoa, bai didaktikoa, bai pedagogikoa, gaia nola garatu duzuen. Karo, gaia ikuspuntu desberdin askotatik garatu daiteke. Eta ikuspuntu bat edo bestearekin agian informazio desberdina da. Horregatik batzutan galdetzen didazue, eta ze liburu da ona, edo ze gaitegi da ona, zuek osatzen duzuena. Hori da onena. Ez dago gaitegi perfekturik. Epaimaileko horrek daukan ezagutza gai horren inguruan, hor egongo dira 5. Bakoitza daukan segurazki desberdina izango da. Suposatu, eurek izango dituzte hitz klabe batzuk, hitz gako batzuk, horiek ipini behar direla, edo gai honek garatu behar du gutxienez, mailak nolako izan behar diren, ze material izan behar duen, eta espazioaren dimentsioak, adibidez. Horiek bai, gero hortik eta gora, ikusiko da. Baina behintzat, gaiari ikuspegiaren arabera, hor sartu behar duzue. Kontrolatu behar duzue, ikuspegi desberdinetako informazioa sartzen duzuela. Badazpa, bakoitzak ikuspegi desberdin bat badauka, guztiak pozik izateko. Hauek pasatu egingo dute, ze hemen dauzkazue, baina dira apur bat, epaimahaiak ze balorazio irizpidera biltzen duen. Zuen kasuen gainera, haurreskuntzan dana hartzen da orokorrean, orain gainera 3 eremu dituzue, baina bi badira bat hizkuntzako edo komunikazioarekin erlazionatu bestea zientifiko, baina bestea da harmonia. Hau da, nola lan egiten duten batera, ikaslea bera nola dagoen, barrutik eta kanpotik, hau da nahiko gaitasun abstraktoa. Lantzeko, garatzeko, baina kontutan eduki behar dute. Eta hauek ere kontutan hartuko dute. Hizkuntzaren gaitasuna, hori gure hitz-jarioa, loturak, egokitasuna, zuzentasuna, koherentzia, kohesioa, transmisioa, zuzentasuna ortografiko, sintaktiko, morfologikoa, terminologia egokia erabiltzea, terminologia teknikoa erabiltzea,
planteamenduaren originaltasuna. Hori ere, originaltasuna beti baloratuko da, proba guztietan. Unitate didaktikoetan ere, programazioan ere, gai teorikoetan ere, originaltasuna, gai teorikoak dira gaiak. Baina nola planteatzen duzun, edo klasean ze planteamendu metodologiko erabiliko duzun, edo ze aplikazio emango diozun, hor egon daiteke originaltasun puntu hori. Claro, originala, agian batentzako originala dela, bestearena hainbeste aldiz ikusi du, ja ez dela originala, beraz hori ere oso subjektiboa da. Baina oposaketak oso subjektiboa dira, eta epaimahaiaren valorazio irizpideak ere oso subjektiboak dira. Alegintzen dira, ahalik eta objektiboenak izatea. Baina irakaskuntza, irakasle gara, irakasleak badakigu, azkenean ikasle bat edo beste bat, desberdin baloratzen dugula ikaslea ezagutzen badugu. Eta edo guk izan ditugun bizipenen arabera, desberdin baloratzen dugula ere. Epaimahaiak ez gaitu ezagutzen. Baina bakoitzak bizipen eta esperientzia oso desberdinak izan ditu. Beraz oso ezagutza desberdinak dituzte, naiz eta arlo berdinekoak izan. Beraz hori ere dator bakoitzarekin. Eta hori, ikasteknikak. Zer da kontutan hartu behar dituguna ikasterako orduan ze eduki behar dugu kontutan? Arrakastaren gakoa zein da? Motivazioa. Hemen gora bera pilo bat izango ditugu. Ikusiko dugu motivazioa nola lortzen dugu. Plangintza, eta hori izango da zuen lanak gaurko. Plangintza erreal bat egitea. Ikasteknikak, hau da, ikasterako orduan ze teknika desberdinen ditzakegu. Oposizio gilarentzako gomendio batzuk. Gomendioak dira, kontutan eduki, nik esango dizkizuedan gauza guztiak, ni ez nator asentar katedra. Hau da, nireak dira gomendioak, proposamenak, hemen agertzen dena, ere ez da, bai bada zientifikoki frogatuta dago, hemen agertzen dena ez da gezurra, atera ditudalako zati bat nire esperientziatik eta beste asko liburuetatik, liburu profesionaletatik, argitaratutakoak eta frogatuta daudenak, baina beti hartu, zuona, beti pinik gauza batzuk zalantzan, eta justifikazioa edo ondo konbentzitzen bazaitu zute, horrekin geratu. Beraz, oposizio gilarentzako gomendio horiek dira gomendioak. Antsietateari aurre egiteko nahasketa teknika batzuk, segia da estres handia sortzen duela, batzuei gehiago beste batzuei baino, baina azkenean oposaketak presioa da, eta momentu honetan gehiago, dakigunean 3 oposaketa mota desberdin egongo direla, baina behin bakarrik egingo direla. Eta aukera hori galtzen badugu, baina geratuko zaigula, oposizioa, betiko modukoa, froga praktikoarekin, eta esperientzia gutxiago kontatuz. Batzuei hobeto etorriko zaile hori, beste batzuei ez. Baina proba praktikoa ez dugu kenduko. Eta hori da, oposaketetan, zailena oposaketa bera gainditzeko. Eta gero bibliografia, handik atera da guztia. Arrakastaren gakoak. Hau, bide luzea da. Beraz, ahalik eta eginkortasun handienarekin ikasteko, jakin behar dugu nola ikasi. Eta nola atera ikasten dugun hori ahalik eta etekin handiena. Gure helburua zer da? Orain dela gutxi esan dizuet. Ez gainditzea. Ahalik eta notarik eta altuena lortzea. Horrek ziurtatuko digulako edo lagunduko digulako behintzat plaza eskuratzea. Ikusiko dugu ea zeintzuk izan daitezkeen orain arrakastago horretarako gakoak. Kontutan edukita, bakoitzaren ikasteko gaitasuna desberdina da. Alderdi emozionala ere guztiona, bakoitzarena berea da. Eta gaur eta bihar, edo datorren astean, edo ja honekin gabiltzanean ja ikasturte erdi, oso desberdina izango da. Beraz, hor, animatuta egon behar gara, indarrak hartu behar ditugu eta animoak aldan leku guztietatik. Bestela, zailago egingo zaigu. Adimen kontzientea edo adimena bera ez da arrakastaren erabateko bermea. Hau da, super
adimen honekoa naz, eta ez. Hori da 100%. Bestea, claro, adimen emozionala deritzona zer da, note oskunea. Burua motibatako gaitasuna. Adimen emozionalak, ez adimenak berak. Claro, adimena, zer da adimena? Claro, adimen desberdina gaude, baina emozionala da gehien emango diguna. Motibatzen lagunduko gaituelako. Lanean jarraitzeko gaitasuna da, frustrazioak egon daitezken arren aurrera jarraitzen lagunduko digulako. Gure arnasketa eta gure pronto horiek edo bulkada horiek kontrolatzen lagunduko digulako. Sariak egon daitezke. Gure saria zer da? Adibidez, telefonoa. Nik eskatuko dizuet, ikasten zaudeten une horretan, telefonoa zuen gelatik kanpo ustea. Abisatu norbaiten deia edo zera basaudete, edo familia, ikastera sartuko naiz, mesedez ez molestatu, amenik ordu bira, edo zuek ipintzen duzuen ordu muga horretara. Gure saria izango da, amenik ateratzen aizenean, begiratuko duzen mezu ditu da. Segia da, azkenean, guk ikusten dugunean telefonan agia pizten dela, segidan goaz ikustera. Bueno, gure saria, hori izango da. Agian beste batuentzako saria izango da, ez dakit, dutxan lasai bat hartzea. Bakoitzak ikusi behar du, zer den berentzako saria. Gure gogo aldartea kontrolatzeko gaitasuna laguntzen digu, adimen emozional horrek, empatia eta bestenganako konfiantza izatea, horrek lagunduko digu ere laguntza eskatzerako orduan, edo beste batek asaltzen digun hori beste modu baten hartzera. Orduan, adimen emozionalak garrantzi handiagoa dauka, beste adimen konsiente horrek baina. Beste faktore batzuk. Aukera. Kontuan eduki bat dugu, oposiziok, aukera bat direla, gero, plaza bat lortzeko, horretarako unibertsitateko tituloa daukagu, eta oposizioa egiteko ahalmena. Eta zue gainera, akademian zaudete, beraz, laguntza jasotzeko ahalmen hori daukazu. Beraz, aukera bat daukazue. Aprobetxat. Nahi izatea, motibatuta zaudete, badakizuen non sartzen zarete, nik uste nahiko argi utzi dizuela pasadan astean ere, eta gaur ere saiatuko naiz pizkate realistak izaten, hau da, gogorra da oposaketa prestatzea, zuetariko batzuk badakizue. Baina, prest zaudete aborigen honetan sartzeko. Fenomeno. Hori ere, arrakastarako gakoetariko bat da. Jakitea edo ikastea. Eta hori da, ikastara honetanko gaia ez. Ikasteko teknikak edo estrategiak. Egia da, nik emango dizkizue teknika eta estrategia batzuk, baina ziurezki zuek izango dituzue. Agian gogoratu behar dituzue. Edo nik asaltzen dizudena, nik hori egiten nuen beste modu horretara. Fenomeno. Zueri ondoen funtzionatzen dizuena, hori da ikasteko teknikarik eta honena. Bakoitzak berea. Tokia moduan. Batzuk nahiago dute liburutegira joatea. Beste batzuk gelan, beste batzuk sukaldean. Zuentzako tokia. Gero ikusiko dugu hori da ere. Beste gakoetarikoa. Motivazioa. Ikasteko ohitura sortu behar dugu. Egia da, irakasleok nahiko formakuntzaekin eta etengabeko formakuntza horretan gabizenez, nahiko ikasteko ohitura izaten dugula, baina ez orain ipini bako garen moduan. Ez maila honetan. Orduan, sortu behar dugu. Orduan, estrategiak bilatu behar ditugu ikasteko ohitura hori sortzeko. Hori nola egingo dugu? Plangintza batekin. Plangintza bat eduki beharko dugu eta ohitura hori. Gaur ez dekot inongo gogorik. Biak egingo dut. Ez. Ezei, berdin dit, gaur egon naiz apunten aurrean ordu bi, eta ez dut egin ezer. Biak egingo duzu gehiago. Baina ez apurtu rutina hori. Edo bintza plangintzan zenukan hori. Helburu zehatz eta erreala proposatzea. Zan izuen, plangintza egin behar duzue, baina plangintza erreala izan behar da. Ez egin, niri gustatuko litzaidake. Niri ere. Baina ez bada erreala, gero azkenean frustratu egingo gara. Adibidez, izan lehikeen gaur, X orrialdeak edo Y materiala ikastea. Biak unitatea egitea. Urrengoan, astelehenean ikasitakoa birpasatzea. Hon gaitezke holan,
egunero egiteko lako zereginen zerrenda bat, edo izan daiteke zehatzagoa. Gaur, lehenengo eta bigarren gaia. Edo, gaur irakurri egingo dut, eta hurrengokoan, egia da ere, ordu kopuruaren arabera, batzuk egingo duzula plangintza bat, eta beste batzuk beste. Proposatu zuen buruarentzako sariak. Eta, erabilialik eta teknika aktiboenak. Aktiboenak, zergatik. Azkenean, badaulan, jarri aurrean eta hasi irakurtzen, eta berriro irakurri, azkenean batzutan, lokatu egingo gara, zenikatuta egongo gara, beraz, erabili zerbait aktiboagoa. Azkemagatu, idatzi, laburpenak egin, eskemak, horrek laguntzen du, egia da denbora gehiago eramaten duela. Hau da, irakurri, azkemagatu, eskema bat egin, laburpen bat egin, denbora gehiago, baina horrekin ikasten gaudelako informazio berdina modu desberdinean errepikatzen eta birsortzen. Beraz, pentsatu hori, ez da denbora, da kalitatea. Ez da kantitatea, da kalitatea. Beti aurkitu tarte bat aurretik ikasi duguna berriro ikasteko. Guk esaten dugu, ikasleekin aurrezagutzak aktibatzea. Unitatea hasten dugu aurrezagutzak aktibatuta. Nola? Ikaslei galdetuta, honen inguruan zer dakizu eta gogoratzen duzu egin genuen irteera pasadan. Gauza berdin hemen. Gai honen inguruan nik hartzen dut gaio eta zen dut. Gaio, hau, zeren inguruan joango da? Zer dakit nik gai honen inguruan? Apuntak begiratu gabe. Eta nola idazten? Bitu, gai honen inguruan hau eta hau. Zan duzu, zetarako hasiko naiz, norbaitek galdetu dezake ez, zetarako hasiko naiz horretan, badauzkat hemen apuntea, ez dut behar. Ez berdina da. Ziurazki, idatziko dituzu gauzak, guk emandako apunte horietan, agian ez daudenak. Eta ja, hasi zara ikasten. Hasi zara ikasten ez, aktibatu dituzu zuk badakizu naia. Eta hori oso garrantzitsua da, hori barruan daukazulako. Barruan daukazuen hori, berriro aktibatu eta atera behar duzuen. Horregatik, azpimarratzen dut zuen apunteak egitea. Eta hasteko modua da hau. Aurrezagutzak aktibatuz. Beraz, lehenengo gaia hasten dugunean, nik azalduko dizuela gainetik zer dagoen. Baina zuek pentsatu behar duzuek gai horren inguruan zer dakizuen. Eta horrela aktibatu. Jaso duzue gaurko aurkezpena atzo, atzo bidali nuen. Eta kurtzu hasiera delako, eta orain gaudelako arrankatzen. Norbaitek ikusten badu ez duela informazioa jasotzen, edo gonbidapena, edo beste norbaiti entzuten diozu, nik ez dakiz jaso da, nik ez dut unelako hori jaso, edo idatzi harin. Orain gaude dana egunean ipintzen, eta baliteke, baten bat traspapelatzea, edo igual sartun dagotea Classroomen, baina ez kalendarren, gu gabiltza Driveekin, kalendarrekin, Classroomekin eta Gmailarekin. Orduan, baten bat, tean ez badugu sartzen, bagian zerbait falta duzue. Ez eduk inongo zalantzarik galdetzeko, eta esateko, hori bitu, hau eta hau falta dut, edo hau bidali duzu, eta ez lasai bidaliko dut, bale, listo. Baina ez geratu sentazio horrekin ez dakit jaso dudan edo, jaso behar dudan edo. Orduan, naiz eta aurkezpen hau atzo jaso zenuten, urrengokoak beti jasoko dituzue 3 egunarinago. Uste duzuen kasuan, ostiralak ipini ditu dela. Ostiraletan jasoko duzue. Beraz, irakur dezakezue, edo ez. Zuek badakizue zer dan eskatuko dudana, beraz, pentsatu harinago zer dan, edo nik azalduko dizuet, eta gero ja zuek zuen apunteak hasten zaretenean hartzen, zango da, nagorez esan zuen honen inguruan, hor daukazuek idatzita, hemen ikusiko duzuena, da, ez, astu. Horain konturatu naiz. Lehenengo moduloko aurkezpenak ez dituzue jasoko. Zergatik, papelan dituzuelako. Orduan, hauek ez dituzue jasoko. Beraz, saio baino egun batzuk arinago, albaduzue, egin hausnarketa hau. Aurrezagutzak aktibatzen nik gai honen inguruan zer dakit. Idatziko du zerbait. Ea gero nagorek ze kontatzen didan. Eta gero ja irakurriko dut. Ikasten dugunaren erabilgarritasuna edo funtzionaltasuna bilatu. Hau da, nik ikasiko dut ikasleen garapen.
hizkuntzaren garapen adibidez. Nola doazen, lehenengo bokala, gero ez dakiz zer, nola doazen ahoskatzen, zertan fijatu behar nahi zen, hori zertarako behar dundik. Karo, horrela identifikatuko dut, ikasleren bat, ez badoa, eta horretarako zer jakin badut, identifikatzeko ikasle baten hizkuntza garapena ondo doan, zertan fijatu behar naz. Piztu, zuen grina, zuen interesa, funtzionaltasun hori bilatzen badiozue, asko errazago ikasiko duzuelako eta barneratuko duzuelako gaia. Distrakzioak saihestu. Zaratagatik baino gehiago izaten da ikusmen distrakzioa, lehen esan dizuet, telefono adibidez, ez? Mezu bat heltzen zaigu eta argia pizten da. Ez dugu ezen entzun, baina tik, bagoaz telefonora. Ja, hor galdu dugu pizka bat konzentrazio hori. Beraz, telefonoa beste leku batean utzi. Almohadaren azpian, edo nahi duzuen lekuan. Edo zein distrakzio izan dezakezuena gelan, batzutan egoten da erlojua. Tik, tik, tik gaude entzuten, tik, tik, tik. Batzutan oso kontzentratuta gaude da ez dugu entzuten tik-tik hori. Baina beste batzutan molestatzen du pilo bat. Kendu ordutegi batik. Autokontzeptuak indartzea. Hau da, autoestima zuek badakizue ikasteko gai zaretela. Dakizue aposaketa hau gainditzeko gai zaretela. Karrera badaukazue. Unibertsitatetik pasatu zarete. Naiz eta batzuk orain dela urte asko pasatu. Berdin da, formatzen jarraitzen duzue. Ikasleekin lanean zaudete. Beraz, ahaztu ezin duzuela, hau eskenik honekin ezin dut. Ahaztu. Ez da horrela. Beraz, nik aldut. Egingo dut aliketa hoberen, eta saiatuko naiz aliketa ondoen egiten. Gero lortuko dut edo ez dut lortuko, edo gehiago edo gutxiago lortuko dut. Baina saiatuko naiz aldu dalako. Eta egitan sinisten baduzue alduzuela, egitan aurrera joango zaretela. Hau danatarako, batez ere, ahozko aurkezpenerako, edo beste norbaiti azaltzen badia oso ikasitakoa. Adibidez, nik ahozko aurkezpenetara heltzen garenean, zuek egingo duzue guztion aurrean zuen ahozko aurkezpena. Baina arinago kontatu aldiozue, gaitegian adibidez, kontatu aldiozue beste bati, gai honen inguruan zer dagoen. Agian beste aspertu egingo da, agian lokartu egiten duzue. Berdin da, ez da besteak entzutea edo besteak ikastea, baizik eta zure burua jartzea era. Horretan eta joatea kontatzen, abitu, gai hau gaude egiten, kontatuko dizut zer dan hemen gai honetan garatzen gabiltzana, edo ikasi dudana, edo... Eta laguntzen du, bergogoratzea laguntzen digulako. Aurkezpenak adibidez espiloaren aurrean egitea, batzuk esaten diete, ez? Ni ipintzen az espiloaren aurrean, oso ondo, da modu bat. Baina ez da berdina, zure aurpegia ikustea edo beste baten ikustea. Eta beste batenak urduiago jartzen gaitu. Orduan, errealitatera gehiago hurbiltzen gara. Egoera erreal horretara pasatu beharko dugun horretara. Segia da, merezimenduekin ez bazarete sartzen, bestean ahozko aurkezpena daukagula. Plangintza. Plangintza egokia egitea da, plangintza erreal bat egitea. Eta ez da bat ere erraza. Zergatik, oso zintzoak izan behar garelako, gure buruarekin eta daukagun denborarekin. Kontutan edukita, gehienok lanean gabiltzala. Edo egon gaitezkeela. Hau da, ez dakigu, orain nik egiten du plangintza bat, ez nagoelako lanean, baina gero lanean hastenaz, eta orduan plangintza hori aldatu behar dut. Hor ez dago arazo hori. Plangintza, egiten dugunean plangintza bat, beti egon behar da une bat gelditu eta nola noa? Ebaluazio bat egin behar duguna, ondo noa, edo moldatu behar dut. Hori heldu daiteke. Baina, ze galdera erantzun aldiogu plangintza egoki bat sortzeko? Astean zenbat egunetan ikasiko dut. Pentsatu ikasturte hau izango dela oposaketetarako prestatzeko daukadan ikasturtea. Espero dezagun, baina izan behar da. Beraz, astean zenbat egunetan ikasiko dut. Garrantzitsua, edo gomendioa. Hartu egun bat ez egiteko zer. Hasteko, oposaketekin hastu. Zergatik. Egon behar dagune bat deskonektatzen duguna. Bestela sobatu egiten gara.
Hau da, egon behar da une bat, zuek ikusi, aste bakoko arratzalde bat izango den. Eta aste honetako arratzalde honetan ez dut ikasiko, joan naiz lanera, eta gero arratzaldea hartuko dut, edo asteburuan hartuko dudan, edo larunbat edo igandea, edo ostirala arratzaldea berdin dit. Margoteko familiarekin, edo lagunekin, edo buelta monteko ez dakitzeko gari. Hartu zuentzako denbora ere, azkenean, oposaketetan, eta badaki denbora oso txartu gabiltzala guztiok. Lanean, familia. Eta oposaketak, nagore, noiz hartuko da nini egun librea. Ez dakit. Baina alegindu hartzen zuentzako tarte bat. Beraz, astean zenbat egun ikasiko dut, ez? Zenbat ordu ikasiko dut egun bakoitzean. Egun batzuetan posible da gehiago izatea da beste batzuetan gutxiago. Zuek planifikatzen baduzu, egun honetan, egun hau izango da gaitegirako. Egun hau izango da unitatea garatzeko. Hau izango da moduluak honela antolatzeak ekartzen du ere plangintza errazago egitea zergatik. Orain, zentratuko garelako gaitegian. Eta unitate didaktikoarekin hasten garenerako gaitegiko gai guztiak ikasita egon behar dira. Osatuta 5 atalekin gai guztiak. Naiz eta batzuetan errepikatu. Beraz, hori horrela egiten baduzue, ondo joango zarete denboran. Zergatik esaten dizuet hau. Unitate didaktikoarekin hasten garenean, horretan zentratuko garelako. Eta, hasteko unitatea baino arinago programazio etorriko delako, da programazioarekin hasten garenean, programazioak dauka bere atala, eta segidan atal horretako lana. Hau da, programazio idatzian entregatuko dugun, zati hori idatzi beharko duzue. Beraz, ordurako gaitegiarekin ez baduzue bukatu edo, Gero beti egongo da birpasatzeko egun horiek egon behar dira. Baina ez ikasteko zerotik. Beraz, amendik eta azaroaren 7, uste dut orduan dela hasten garela bigarren modulua, dauzkazue hilabete 2 bat eta erdi, 2, uste gaur da 5, 2 hilabete dauzkazue, gaiak lantzeko. Beraz, datorren astean jasiko gara lehenengo eta bigarrenarekin, gaiak lantzen hasteko. Aurretik orain lasaiago zabiltzate, ez dut uste baina, botatzen dut, ikaslekin oraindik ezabiltzatelako, aurre ezagutzak aktibatu. Ikusi gaiak zeintzuk diren eta gai honen inguruan zer dakit. Hau eta hau dakit, eta garatu ahalik eta gehien. Bigarren gai honekin zer dakit. Eta joan ipintzen ideiak, garatu ideia horiek, bi hogei arte idatzi ditut, bi hogei arte badauzkasuan adia. Egin lanketa hori, gero programazioarekin hasten garenean, zailago izango duzuelako programazio eta gaia hastea, egiten apunteak eta ikasten. Orduan, amendik eta azaroaren 7, gaietako apunteak osatuta badituzue zuen ezagutzekin, gero eta pizka bat ikasita, naiz eta gainetik izan, gero izango da birpasatzea. Orduan, plangintza, amendik eta azarora izango da bat, baina azarotik eta otsailera izango da beste bat. Eta otsaile eta martxuan izango da beste bat, zergatik moduluak aldatzen joango dira, eta zuen lanak eta beharrak aldatzen hasiko direlako. Beraz, hemendik eta azarora, pentsatu asteko zenbat egunetan ikasiko duzuen, zenbat ordu egun bakoitzean zer dan ikasiko duzuena, zuentzako zein dan ordutegirik eta egokiena. Batzutan izango da janostean. Beste batzutan izango da, umeak ipini ditu, bainatu dira, afaltzen eman diet, ohean daude, eta orain ez egiko naiz. Egia da, orduen oso nekatuta gaudela. Nik adibidez nahiago dut horrela. Baina beste batzuk nahiago dute, ni altzatuko nahi goizeko 6etan, da 6etatik eta 8etara ikasiko dut. Hori bakoitzek ikusi da. Edo, umeak dauzkat ingelesean eta ez dakinon, eta hartuko dut tartea. Hori bakoitzak ikusi behar du daukan disponibilidade horretan, zein dan berentzako ordutegirik egokiena. Alegindu zehazten asteko helburuak zeintzu diren. Hau da, aste honetarako, edo igual ez asteka, aste birik behintzat. Aste honetan behintzat gai biko apunteak izan behar ditu garatuta. Kontutan eduki, jarri, agian batzuetan hobeto da egitea atzetik eta aurrera. Hau da, azaroaren 7ko dana izan behar badut, nola joango nahiz atzeran. Ikusi, astean zenbat egun izango ditudan, zenbat egun ditut, ez dakit, 20 egun ditut. 25 gai ditut, hasiko naiz birekin, eta gero joango naiz banak.
Orduan, hori ja, zuek ikusi. Arreta alik eta gehien mantentzen eta alik eta gutxien distraitzeko zer egingo dut? Izan daike telefonoan era, nik erlojuaren esan dizuet, nire gauza dalako, baina zuek izan dezakezue beste bat, ez dakit edo argia, bai, nahiago dut lehioaren aurrean egon, argitasun, eguzkiaren argitasunarekin hobeto ikasten dudalako eta flesoarekin. Beste batzuk ez, ni pertsiana itzita, bizi zareten lekuaren arabera ere kanpoan dagoen zarata ekiditeko molestatzen badizu edo ez badizuen molestatzen, hau da, ordu bete daukat eta ordu hori kontzentrata banau eta ondo ikasteko nahikoa. Bi ditu dara, hobeto. Baina behintzat nagoen momentu hori, nago kontzentratuta eta nago nire tokian eta gustora. Zet material behar dut. Boligrafoak, azpimarratzeko kolore desberdinetako rotulkiak, margoak, arkatza, nik arkatzarekin dana, ipintzeko apuntien eskinetan nahi dodana, behar duzuen materiala eta tokia. Toki bat non ikasiko dut. Toki bat egokitu behar duzue. Egokitu edo daukazuen natik erabaki non ikasiko duzuen. Eta zoaztenean horra ziurtatu daukazuela beharrezko material guztia eta ez daukazuela distraituko zaituzten ezer. Beraz, hau kontutan edukita egin bako duzue gaurko lana. Astean 5-6 egunetan ikastea, bakoitzan 3-4 ordu. Badakit bakoitzan 3-4 ordu lanean basabiltzate, nahiko zaila dela. Ez dira probetxugarriak, hobeto da bi izatea, baina dakizuenak probetxugarri izango direla. Beraz, hor hartzen du ez, garrantzitsuena ez da ordu kopurua. Baizik eta ikasten dugun hori, nola ikasten dugun. Lantxokoa. Beharrezko gauza guztiak ditugu. Batzutan asko errepikatuko naiz, baina nahiago dut. Nahiago dut pelma izatea, eta errepikatzea gauzak, zegia da, hau da ikasleen moduan ez, gero gehiagotan errepikatu, azkenean, hainbeste hor ekin eta ekin, sartzen zaie buruan ez, eta guri ere. Ni nahiago dut batzutan errepikatu. Lantxokoa, beharrezko gauza guztiekin. Argiztapena. Oso garrantzitsua dere, lehen esan dizuetez, batzuentzako nahiago dute fleso batean, horre laguntzen dielako euren zuen gunea egitea. Nik nahiago dut lehioaren aurrean, lehioko argia, eguzkiaren argiak, energia ematen dialako. Hori bakoitzak egokien ikusten duena. Hori bai, ikusmena zaindu. Kontutan eduki, ez egon erdi ilunetan. Flesoa bada, fleso ona. Eta ondo enfokaututa zuen apunteta dara eta idatzi behar zuen horretara. Egoki oxigenatuta dagoela. Ez hartu golako kutxitril batean, ito egingo zaretena. Modu egokian eserita egotea. Kontutan eduki 2-3 ordu egongo bagara, daukazuen urteen arabera, gehiago edo gutxiago nabarituko duzu, baina azkenean bizkarra eta sorbaldak batez ere kontutan eduki batzuetan tentzioan egongo garela. Eta hau, geratzen zaigu, zerbikal hauek, geratzen zaizkigu gaude gogortuta. Gero fisiorako lana, fisioa sartu bako dugu plangintzan. Eta ez da hori asmoa. Bentsat ikasturten eta. Beraz, alegin du jesarleku eroso bat eta bizkarra zuzen daukagun jesarleku bat bilatzen. Temperatura egokia. Berdin dit, bakoitzarentzako egokia dana. Niretzako izan daitezke 18 gradu eta beste batzek 24 behar ditu. Eta ni nahiago dut, egotea etxeko batarekin eta holako mantita batekin, horrek ematen didalako giro gozoa, eta beste batek nahiago du kalefazioarekin egoan. Kontutan eduki ere energiaren presioa nola dagoen, eta horrek ere lagunduko dizu erabakitzen. Temperatura, bakoitzarentzako temperatura egokia dana. Eta gero, alegin du, zarata gutxiko edo behintzat distraitzen zaituzteten zarata alik eta gutxien egotea. Bizigaren lekuaren arabera eta daukagun tokiaren arabera, batzuetan, bidea daukagu ondoan, edo, nik adibidez daukat, umenen jolasetarako pista bat nire etxe aurrean. Orduan, umeak daude hor. Baina, nik jautu naiz, eta orduan, ez dit molestatzen horrek. Bakoitzak ikusi behar du.
Eta gero, hori, altzariak behar duguna, alkia, maia, flesoa, bakoitzak behar duena. Ingurumen faktoreak, hau da, ingurune toki hori txukun eta gozoa izatea, garrantzitsua da. Ze gustora egongo gara. Kontzentrazioa. Askoz hobeto kontzentratuko gara gustora gauden toki batean. Erosoa, temperatura egokiarekin. Programatu atsedenaldiak. Ordu bi badira, bagian ez. Baina 3 ordu badira, egin eten bat. Agian hobeto da 3 ordu eten batekin, batzuentzako, behar duzuelako pizka bat moztu eta gero berriro ja entratu, berdin dite, bolta bat emon pasillotik, apur bat edan, ez egin ordu erdiko atsedenaldi bat, bestela zaizu geratuko gero denborarik. Hori ja soik ikusi behar duzuen. Posible da, joatea, karo, gu pentsatu dugu egitea, helburua zan hau, ez naz heldu helburura, zer geratu zait idatzi, hau geratu zait egiteko. Eta horrela gero, joango gara ikusten, egin dugun plangintza horretatik zer da moldatu behar duguna. Zer dan bete duguna, egin godu hausnarketa bat, bakoitzak badaki zergatik ez duen bete. Agian, lanean, kriston lan pilo ekarri dugulako etzera, eta 4 egun euskan programatuta, baina 3 bakarrik erabili ditut, orduan joan esatzeratzen, orain ikusi behar dut, plangintza berri bat egingo dut, edo moldatuko du daukadana, atzetik daukadan hori, joteko betetzen. Hori ikusten duzu irudian, mugikorra ez, hori asok ikusi behar duzu, baina ezin da izan, distraitzeko gauzetariko bat. Beraz, ikasten dugun denbora, egoki ikasi behar dugu. Arreta galtzen dugun bakoitzean, gero berriro hartzea gehiago kostatzen da. Beraz, gero eta arreta gehiagotan galdu, azkenean kontzentrazio maila oso bajua izango dugu. Kontutan eduki, eta hau da diagrama bat, hartunda dagoena, zientifikoki probatuta dagoela, hau ez da nire gomendioa, horrela da. Lehenengoko zer honetan egongo gara. Hasieran, konzentrazio maila hau lortu dezakegu. Konzentrazioa jaizten dugunean, distraitu garelako, norbait deitu gaituelako, ez dakit, edozen gauza gaitik, ja, konzentrazio maila ikusten duzue jaitsi egiten da. Berriro distraitzen bagara, berriro jaizten da konzentrazio maila. Azkenean, hau ez da 4 aldiz konzentrazioa galtzen dugunen ja ez garela konzentratzen, ez da hola. Baina, da ikusteko konzentrazio maila jaitsi egiten dela despistatzen garen bakoitzean. Eta gero gehiago kostatzen zaigu ikusten duzu ere, hor malda ere, gero eta handiago dela, zergatik gehiago kostatzen zaigu konzentratzea. Kontutan edukiren nekatuago gaudela. Eta goizean goiz ez bada, ja iluntzean egun osoko karga dara gaudela. Elikadura ere garrantzitsua da, eta hau adituek ere horrela esaten dute. Elikadura egokia jasotzea. Janostean pentsatzen badugu ikastea, ez da ordu duena. Zergatik, janostean, digestioarekin eta beti, sartzen zaigu gura hori, modorra hori, orduan, ez da izaten, gero, pakotxak egia da, ikusi behar duela noiz, Alegindu ez justu aurretik, ikasten hasi aurretik, ez jatean elikagai oso koipetsuak edo gozoak edo kontzerbak. Elikadura eta hau urte osoan zehar, hau oposaketak ez ditugunean ere horrela egin beharko genuke. Baina oposaketak ditugunean elikadura orekatua, bai vitamina, proteinak eta gatz mineralak jatea batez ere, burdina, fosfora eta kaltzioa lagunduko digutenako kontzentrazioa mantentzen eta ikasteko ahalmen hori areagotzen, horiek kontutan eduki behar ditugu. Batzuetan, kanpoan jango duzue eta ez dago zuen esku, baina apariak bai, apariak badaude zuen esku, eta gosariak ere. Eta hartzen duzuen amaiketakoa edo agatzaldeko askaria, ere. Beraz, alegindu alik eta elikadura osasuntzuena eta orekatuena izatea. Eta kontutan eduki hori. Aliket, holan pisutasun hori ematen digutenak kentzea, behintzat ikasteko gero asteburuan, pentsatzen baduzu, larun bat edo igandea hartuko dut, hor, jana duzuena. Baina egia da urtean zehar mantentzen elikadura
orekatu batek lagunduko dizuela. Lo egitea bezala, Eta badakit, azkenean urduritasunak, umea gaizatu zaigu, eta oso txartu egin du lo, orduanik ere txartu egin du lo, edo erdi gaizo nago, edo... Baina legin du, zuen bakoitzak behar dituen orduak, 6, 8, 10 orduak egiten lo. Gero, antzietateak ematen diguna da, batzuetan jatera. Jatera, eta igual gaude bitu, ni nago ikasten, nago kontzentratuta, baina nago jatera. Eta gero zer egiten dugu, pisu handitzea, eta horrekin gero beste oso batzuk ekartzen dizkigu. Eta zinegona, antzietatea, urduritasuna, alba duzue ariketa fisiko pizka bat egin. Badakit dala gehigarria, Nik esaten dizue zer da nona. Gero bakoitzak ikusi behar du zer egin dezake. Baina ariketa fisikoak zer egiten du? Bueno, pisua mantentzen digu, gehiago jaten badugu ere, edo antzietate hori laguntzen digu botatzen, azkenean berdin dite, bakoitzak nahi duen kirola, berdin dit paseoa bada, ez da zertan korrika izan behar, ez ariketa fisiko gogor bat, izan daiteke, ez da vuelta bat ematen joatea. Beitu, erdi joango naiz, ez dakit, bajatuko naiz erdire, edo joango naiz ez dakit alboka usora, edo baina ibili pizka bat mugitu, gorputza mugitu, garrantzitsua da ere. Zenbat ikasi aldot? Depende. Ze aldagai daude. Gaien kopurua zuena da 25. Beraz, horren arabera, egin lehen esan dizudana, hasi atzetik eta aurrera. Azaroaren 7 guztiak 25 izan behar baditut ikasita, nola egingo dut. Gero, oposizioen zailtasunak ere, bada aldagaietariko bat. Zailtasunak, kasu honetan izango da ez jakintasuna. Hau da, zer da prestatu behar dudana. Modulo honetan badakizu zer prestatu behar duzuen. Gaiak sartuko dira, bai oposizio ez baztertzailean, edo oposizio errez horretan, edo bai betiko moduko oposizioak egitetan. Beraz, dauzkagun oposizio mota bietan, sartuko zaigu gaitegia eta modulo honetan landuko duguna. Beraz, zailtasuna badakigu zein da. Gero, kontutan eduki, zer daukazuen, familia, lagunak, ikasketak, lana. Claro, desberdina da, oposizio gile motaren arabera, hau da, orain unibertsitatetik atera berri, oraindik zaituzte deitu ere egin inon lan egiteko, egun osoa daukat. Ikasiko ditu, 2 ordu goizez, eta arratzaldez beste 2 eskainiko dizkiot, badazpada deitzen badidate jabentzat aurreratuta izateko. Ez, familia daukat, ikasten nahi haume txikiak, lanean nago, oso denbora gutxi daukat ikasteko, orduan, zenbat ikasi? Bakoitzak alduena. Alduena modu egokian. Nik daukat arratzalde osoa libre. Baina ez ara gongo 4 orduak, arratzaldeko 4 orduak ikasten. Edo bai. Baina, ez igual nahiago dut, joan paseo bat emoten, antogia lasai, pizkada deskargatu dut, adrenalina pizkada bota dut, eta eseriko naiz orain, eta ikasiko ditut 2 ordu, segero nahi dut beste ordu bat, zemalabekin egoteko. Afaltzeko beraiekin, edo bikotearekin joteko, paseo bat ematen, edo afaltzeko bakarrik. Baina, astuko dut hori. Beraz, zenbat ikasi, bakoitzak ikasi behar du, bera daukan egoeraren arabera, zenbat ikas dezakeen. Noiz ikasiko dut. Hori bai, hartu ohitura, bitu astea antolatzen baduzue, igual egun bakoitzean ez duzue beti, ikasiko dut 6-etatik 8-etara. Igual egunero ezin duzue ordutegi hori mantendu. Baina, astelehenak, bitu ez dakit ordua inglesera, beste da gimnasia ritmikara, beste balonzestodeko, beste futbola, astelehenetan dauka libre, tarte hau, egongo naizela bakarrik, erabiliko dut hau. Aste arteetan, ez dauka inglesik, baina bai dauka, edo etxean ditut, orduan, 10-etan, ohean daudenean. Aste azkenean, asteko plangintza egin dezakezue eta astero errepikatu. Baina hartu ohitura hori. Astelen guztietan, ordu honetan. Aste arte guztietan, ordu honetan. Astelehenetan egingo dut gaiaren gogoratzen dudana. Eta gehituko dut zerbait gehiago, atalen bat gehiago. Aste arteetan beste gai batekin hasiko naiz. Zuek pentsatzen duzuen plangintza egokia, kontutan edukita azaroaren 7 guztiak onbak gain.
Posible duzue kalendarioan sartzea edo antzeko aplikazioetan, edo kuadernoan idaztea. Eta gero, hartu, 3-4 aste, hilean behin, edo hilebirik behin, kasu honetan, azaroaren 7 arte egin dezakezue, gero, bigarren moduloarekin hasiko garelako, eta hor plangintza aldatuko zaizuelako, baina hor tartean egin une bat, esateko, nola plangintzarekin, berrikusi plangintza. Edo, agian orain ez zaudete lanean, baina hemendik astebira deitu egiten dizuete lan egiteko, orden plangintza aldatu behar duzue. Bale, egokitu. Plangintza moldagarria izan behar da. Berrikusi, ikusi, noizean behin, berdinarekin jarraitzen baduzue, noizean behin berrikusi. Ikusteko egokitu da duzuen ez. Eta gero, ni prest nago beharko duzue laguntza plangintza egiteko, esan bitu nagore, hau egin dut, ikusita zer daukadan, nahikoa izango da, ze batzuetan, zalantza da, honekin nahikoa izango dut. Nahikoa, nik ikusiko ditut ordu kopuruak, baina ez nola ikasten duzuen, ez zerekin geratzen zareten, ez aurre ezagutza sartu badituzu edo ez badituzu sartu. Orduan, nik eman aldizkizuet, oraingo moduan, gomendio batzuk, aholku batzuk, pauta batzuk nola egin plangintza, zer kontutan hartu, baina gero, zuek baino hobeto ez duzue jakingo plangintza horrek funtzionatzen duen edo ez. Baina hori, galderak, inongo zalantza barik, galdera. Saioak, nola antolatu ditzakegu saioak? Hori pini dizuet gauzen kanpaia, ez? Eta gauzen kanpaia adierazten du, 60 minutu ikasten aritu ostean, normalen errendimendua jaitsi egiten dela. Horregatik askotan egiten da ordu bete, eta gero 15 minutuko tarte bat, eta gero beste ordu bete. Orduan, adibidez, ordu bita laurden ikasten badugu, baino ordu bete, ordu laurdeneko tartea, eta beste ordu bete. Edo, 3 ordu terdi badaukagu, egin dezakegu gauza bera, ordu bete, ordu laurdeneko tarte bat. Gero agian, egon gara, aurre ezagutzak aktibatzen, eta idazten apuntak, dakidana, esperientziagatik ez dakizea, hori ordu bete, ordu laurdeneko atsedena. Beste ordu bete horretan, ikusiko dut, eman diguten apunteekin nola lautu, eta egingo ditu nire laburten eta nire eskemak. Beste ordu laurdeneko tarte bat. Eta azkenengoan, ikusiko dut egin dudan guztiarekin, azpimarratuko dut, eta ja nire apunteak egongo dira. Gai honetako nire apunteak. Bakoitzak ikusi behar du nola antolatzen den. Baina egia da, ordu beteko saioak eta 15 minutuko atsedenaldiak ondo funtzionatzen dutela. Batzuei ondo funtzionatzen die, beste batzuei nahiago dute ordu 2 segidan egin, eta ondo. Beraiei horrek funtzionatzen dielako. Hau dago, frogatuta da gauzen kanpaia horrela zertzen dalako, baina egia da, gero bakoitza garen modukoa garela. Eta desberdinak izan daitezke. Eta garela, zorionez. Plangintza egiteko abantaila zeintzu dire. Ohitura egokiak hartzen ditugula, ja behar izan bat sortzen dugula, zeregin guztiak zerrendatuta ditugu, denbora jakin batean, orduan ja, badakigu ja guztia daukagula hor, zaigula zer eskapatzen, ez dugula, baina hau ez badote ikasi, gauzk ez dugu, ez daukagoan ez egiatzita. Berrikusteko saio batzuk ikusten badugu, badakigu plangintza betetzen duen edo ez, eta plangintza betetzen duen heinean, gure estima asko igotzen da. Horregatik esan dizuet, egiteko plangintzalik eta errealena. Zergatik, plangintza ez bada erreala eta ez badoa betetzen, frustrazioa dagoela, eta ez autoestima igotzea. Eta kasu honetan autoestima igotzea beharrezkoa da. Hone dogan presioagatik eta sortu aldigun antsietateagatik. Bale, beraz, errealistak izan. Kontuan hartu, egiten zenbat denbora daukagun, egun bakoitzean. Ikasteko ordutegia programatzen dugunean, kontutan eduki, ordu horiek betetzeko behar hori. Hau da, derrigorrez beteko dugula, edo bintzaten gugu garela hor, ordu kopuru horretan. Kontutan eduki ere, lanaldi osoan lan egiten duzuenok, denbora optimizatu behar duzuela. Izan lehike, egun bi libre hartzea, larun batete igandea, eta larun batete igandea ikastea, edo aste barruan ikastea, eta hartu larun bata edo igandea ere ikasteko eta bestea libre, hori bakotzak, nahi esan dizuet, hartu mintzat egun bat libre.
edo arratzalde bi, edo arratzalde bat, libre, zuen deskonektatzeko pizkat. Gaiak aztertu, ikasi eta repasatu. Dira 3 zeregin desberdin. Gai honetan, hau eta hau eta hau eta hau komentatzen da, ikasi behar dugu, hau da, guk aurre ezagutzak epin dugu, gure esperientziak dioena ere jarri dugu, eta akademiatik jaso duguna ere, bale, hori ikasi behar dut, eta gero errepasatuko dut. Eskemak eginez, azpimarratuz. Unitate didaktikoak osatu behar ditugu, hau bigarren moduloan hasiko da, eta programazio didaktikoa ere. Eta ahozko aurkezpenak ere prestatu behar ditugu, bigarren modulo horretan. Beraz, ezaugarritariko bat izan behar da malgua izatea plangintza. Horregatik, errealista izateko, eta esaten dizuen, bale, ikasturte honetan moduloka daukagunez antolatuta ikastaroa, lehenengo moduloa, erako plangintza bat. Baina bukatu behar ditugu lan guztiak, saiatu behar gara bintzat bukatzen. Bigarren modulorako, beste plangintza bat kontutan edukita, hor edukiko ditugun, horregatik bidali dizuet ere egutegia. Ikusteko zuok, egun bakoitzean, zer dan garatuko duguna eta zer lan eskatuko dizuedan. Kasu honetan lanak ez dizkida zuen bidalideak, baina bigarren moduloan, saio bakoitzak bere lana dauka, eta lan hori entregatu behar didazue urrengo saio bainarina. Beraz, hor plangintzan, sartu beharko duzu egutegiak eskatzen duena. Berrikusteko eta moldatzeko moduko izan behar da, noski, ezin da izan estatikoa. Idatzita eta pertsonalizatua, ez du balio nireak, ez du balio ez batentzako, ez itzesontzako, ez estizentzako, ez bakoitzak berea egin da. Eta orekatua. Ez ipini, egia da, nik egingo dut, aste bakoan ez dauka denborarik ezertarako, beraz, aste bakoan ez hori bai, larun bat eta igandeetan, 8 ordu sartuko ditut egun bakoitzean. Uste dut ez dela plangintza egoki. Gero hori jaso ikusi behar duzu, Pizkat orekatua izan behar da. Eta batzuetan, adibidez programazio edo kasu honetan adibidez unitatearekin gai bakoitzarekin hasten garenean, hor badaude aktiboagoak edo izan daitezkeen zereginak izan daitekeela aplikazio metodologiko hori aurkitzean gaiei. Nik tarte batean ikasi egingo dut, baina beste batean jasiko naiz azpimarratzen edo eskemak egiten hori aktiboagoa da. Eta beste egun batean ikasiko dut, baina gero joango naiz egiten, nola aplikatuko dut gai hau klasean. Eta beste batean bibliografia bilatuko dut. Orduan, orekatua jartzen duenean orekatua zentzu horretan. Hau da, ikastekoa, konzentratuta egotekoa alde batetik, baina zerbait aktiboa idatziko dudana, azpimarratuko dudana, erabilgarritasun hori bilatuko diodana, joan tartekatzen. Batzutan izango da epe luzerako programa eta beste batzutan hileko programa. Gure kasuan izango da moduloko programa. Eta egia da, bigarren modula adibidez dela igual luzeena, horrek izango dituela agian, egingo dugu plangintza oso bat, baina gero joango gara ikusten, plangintza hori nola moldatu dezakegun. Zuei bidali dizuedan egutegian, 3 moduluak agertzen dira. Beraz, plangintza horregatik bidali dizuet, ikastaro osokoa da. Orduan, ikusten duzu ere, bigarren modulan zer dagoen, noiz eta nola aurkeztu beharko duzuen. Beraz, horren arabera, plangintza zirriborro bat egin dezakezue bigarren eta 3. moduloko ere. Dauzkazuen, batzuk, hemen zaudeten batzuk, ez daukazue bigarren eta 3. Batzuk ez daukazue bigarren moduloa. Edo 3. ez dakit. Ez badaukazue moduloren bat, hori ez kontutan hartu, baina gehienok, dauzkazue 3 moduluak, plangintza egin dezakezue kurtso guztikoa. Hor zer da arazoa edo? Deialdia. Deialdia ateratzen denean hor ikusiko dugu epe muga non dagoen. Baina oraingoz, hasteko, lehenengo moduloko plangintzarekin, fenomeno. Hori lortzen baduzu egitea erreala eta praktikoa, horrekin, lehenengo lana, bikain. Eta gero izan daiteke azteko programa hori esaten dizuen, adibidez. Ditut, 4 egun, ezin dut gehiago batera. 4 egun. 4 egunetan egingo dudana da, lehenengokoan, irakurriko du guztia, gehituko dut,
Hartuko dut asteko gai bat, bale. Ez dakit zenbat aste dituzuen, bat 3, 5, 6, 7, 8, 10, ez, 2 izan behar dira. Eta batzuetan 3, bale. Ba, zuek planifikatu. Bale, bai, 3 hartuko ditu. Bale, orduan hartuko dut 3 eguneko, gai bakoitza 3 egunean. Pentsatu ez, hartu dituzuen egun guztiak azaroaren 7 arte ikasteko, eta horiek zati 25. Eta ikusiko duzue, gai bakoitzari zenbat egun eskaini aldi zuen. Kontutan edukita beti utzi behar duzuela, tarte bat errepasatzeko aurretik ikasitako guztia. Hala da guztiz, egia da ere, hasten garenean unitatearekin egongo dela. Hor, bai esango dizue plangintza egiterako orduan, programazio eta unitate didaktikoa osatzerako orduan, hor asko egutegia markatuko dizue, baina beste egun bat hartu behar duzue gaitegiarekin jarraitzeko errepasatzen. Egun bakoitzean errepasatuko ditut, ez dakit, egingo dut unitateko edo programazioko lana, gai bat. Orduan, egia da ere, izango dugu gauze praktiko bat, izango dela programazio edo unitate didaktikoa, idatzi behar duguna, pentsatu behar duguna, lotu behar duguna kurrikulumarekin, eta gero egiko du beste azkenengo ordu hori, gaia. Zer gai tokatzen zaita, 10. Zein da 10. hau? Zertaz gogoratzen az, egingo dut eskema, idatziko dut. Bai? Eguneko programa, hori izan dugu ez, 2, 3 ordu dauzkat, 4 ordu dauzkat, egingo ditut ordu eta 15 minutuko atzenen aldi horiek, edo ez, hori, bakotzaren arabera. Beti utzi, tarte batzuk utzik. Zergatik, plangintza ez badoa ondo, eta zerbait atzeratuta badaukagu, edukitzeko egun pare bat, hau da, pentsatu, 5 egunetan ikasiko duzuela, ez? Astean 5 egunetan. 3. astean utzi egun bat libre. Egun batez planifikatu. Edo planifikazioan ipiniko duzue atzeratutako lanak egitea. Beste 2 aste eta 3. astean berdin. Eta horrela, izango dugu badakigu tarte badako aljo, eska hau ez dide morarik eman, baina badakizue daukazuela hor utzi duzuela tarte bat, aurreko guztia berreskuratzeko. Beraz, kontutan eduki hori ere. Gaiak lantzeko. Irakurri gaia bere osotasunean. Azpimagatu garrantzitsuena. Eskemak egin, ideia nagusiekin eta atal nagusiekin. Osatu gaia laburpenarekin. Hau da, zuek hori izango duzu garatua, baina gero izango duzu zuen laburpena gehi eskema. Zertarako dira honak eskemak eta laburpenak? Gero, errepasatzerako orduan, eskema ikusita jakingo duzulako nola garatu. Gai bakoitzerako atal guztiak osatu behar dituzue. Naiz eta gai batzuetako justifikazio, aplikazio metodologiko eta bibliografia berdina izan. Baina jakin behar duzu, bibliografia hau izango da, 1., 2., 3. eta 6. gairako. Gai bakoitza ikasten dugunean, astean behin errepasatu ikasitako gaia. Edo hori, eduki tarte bat aurreko guztia berpasatzeko. Aste honetan, bilinei super inspiratuta, eta 3 gai ikasi ditut. Azkenengo egunean, hau da, 5 egun horietatik, entzaten badu 5 egun ikasia, 5 egun horretan, 5. egun horretan, errepasatuko ditut 3 gai horiek. Egin ditut eskemak, laburpenak, idatziko dut, eta, zer da egin dudana, zer ez? Eta gero, proba teorikoko simulazioa burutu, hori egingo du hemen, eta zuek egin dezakezu ere hitzean. Hau da, orain, gai hau ikasi dut, ikusiko dutea ordu bitan, ematen didan denbora dan idazteko. Hori, aukera da. Beste guztia egin behar duzuen. Azkenengoa, hemen egingo dugu, eta aukera da, zuek egitea ere etxea, beste simulazio batzuk. Unitatea lantzen hasten garenean, eta programazioa berdin, programazioko atalak planifikatu beharko ditugu. Unitatea lantzeko, unitatearen gaia aukeratuko dugu. Zer gairen inguruan egingo dugu unitatea? Horretarako programazioko atal nagusiak osatuko ditugu. Kontutan eduki behar dugu, gauza bada programazioa eta beste bat unitatea. Baina, oposaketa ez baztertzaile horretan, unitate bat bakarrik eskatuko digutena azaltzea, hor ezin da unitatea bera solterroan. Hau da, egon behar da testu inguratuta. Beraz, programazioko atal nagusi horiek
5 minututan, 10 minututan azaldu behar ditugu. Unitate hau dago eginda ikastetxe honetarako, ikasle mota ezaugarri honetarako. Eta hor, gauza batzuk aipatu behar ditugu programaziokoak, hori ikusiko dugu dagokiogunean bigarren modulo horretan. Unitateko atal desberdinak osatuko ditugu programaziokoak osatuko ditugun moduan. Ahozko aurkezpenak ere prestatu behar ditugu, ze material eramango dugun, aurkezpen bat egingo badugu, euskarri bezala zer eramango dugun, eta hori ere prestatu behar dugu. Eta gero simulazioak ere osatuko ditugu. Vale, eta ikasteko teknika desberdinak. Ja, denbora ez nahi bat ere ondo, gutxi nahi nizuen, azkenengo ordu erdi 20 minutuak egiteko zuen plangintza, baina uste dut ez didala denbora egiten. Bueno, azpimarratzea. Teknika desberdinak egon daitezke, eta bakoitzak hartu behar du berarentzako garrantzitsua dena. Azpimarratu dezakegu esaldi oso bat, edo hitzak, hitz garrantzitsuenak, hitz gakoak. Holan ikusita bakarrik esaten digutenak, bale, badakit, zer esan behar dudan. Azpimarratzea ez da egiten lehenengo irakurketan. Egiten da bigarren irakurketatik aurrera. Zergatik, lehenengo irakurketan egiten badugu ez dakigu gero zer datorren. Beraz, lehenengo irakurriko dugu guztia, azpi atal bat. Bat atala. Irakurriko dugu guztia, eta bigarren irakurketan azpimarratuko dugu garrantzitsuena. Hau azpimarratzea egiten dugunean. Beste aukera bat izan daiteke, azpimarratzea gain, jartze gure hitzekin laburtuta azpiatal horretan jartzen duena. Eta azpimarratzen dugunean, bukatu dugunean, irakurri egingo dugu bakarrik azpimarratuta daukaguna, ea zentzua daukan. Ea argi adierazten duen, egitan paragrafo horietan edo azpiatal horretan jartzen duena, horrela laburtuta geratzen da. Beste bat izango da eskemak egitea. Eta izan daiteke osagarria. Hau da, guk egiten dugu azpimarraketa, egiten dugu laburpena, eta egiten dugu eskemari. Memoria bisualerako oso ona da. Horregatik esaten nizuen, lehen aipatu dugu adimen emozionala oso garrantzitsua dela, baina gero bakoitzak ikasteko daukan adimena, ere desberdina da. Batzuk biztarekin, irudiekin geratzen gara. Orduan, eskemak fenomeno datorkigu. Beste batzuk kolore desberdinetan azpimarratzea. Beste batzuk nahiago dute idaztea, laburpen txiki bat egitea. Orduan, bakoitzak daukan ahalmenaren arabera, teknika hori erabiliko dugu. Edo, osatu egingo dugu bata bestearekin. Nik azpimarratuko du, gustatzen zait azpimarratzea, baina ondoan ipintzen nire hitzekin ere, eta gero guztiarekin eskema bat egitea ere. Bale, fenomeno. Bakoitzak ikusi behar du berarentzako zein dan erabilgarriena eta etekin gehien aterako diona. Zergatik da eskema oso garrantzitsua, gogoratu beharko jakintzak asko esanguratsuagoak direlako, ikusiz gauza askorekin gogoratzen garelako, eta memoria bisual hori martxan jartzen dugulako, eta denbora aurrezten dugulako. Baina, kasu honetan, ez hartu kontutan denbora aurreztea. Ze batzuetan, denbora aurreztearen informazio erdia galdu egiten du. Beste laburpena. Laburpena, azpimarratu dugun hori jar dezakegu gure hitzekin. Eta laburtzen dugu, 4 paragrafo batean uzten dugu. Eta gero beste teknika batzuk izan daitezke, grabatzea. Hau da, ni lehen esan dizudana beste bati azaltzea, izan daiteke beste bat, edo ispiluari. Edo grabatzea, eta gero ikusi gure grabazioa zer esan dugun, eta zeurrela entzun egiten dugu berriro. Beste batzuk adibidez, grabatu eta gero kotxean entzuten joaten dira, gai desberdinak. Eta horrela, doaz entzuten, beraien ahotsa, baina, eta honen inguruan, abitu, baina hemen, hau esaten dut, eta hainbeste entzun da, azkenean buruz ikasten du. Baina, horrek ere, bakoitzak ikusi behar du, hori, berarentzako zein den teknikarik etekin gehien aterako diona. Gomendioak. Azterketa aurreko prestaketa. Hori, esan dugu moduan jaki osasuntzuak, orekatuak, oso urduri egongo gara. Kilo batzuk ere galdu ditzakegu. Baina mintzat ez dira izan, ez dugulako jan ondo. Baizik eta urduritasun horrek eman digulako.
ariketa fisikoak egiten duena da tentzioa jaitsi. Orduan laguntzen digu. Erlajatzen pizka bat. Erlajazio ariketak. Adibidez, azterketa aurreko prestaketa jartzen du, ez? Hemen jartzen du, erropa eta zapaterosoak erabili, ez izateko zauririk edo ondolo egitea, gero posaketetan goazenean, idatzizko probara, batzuetan arnasketa saio batzuk egitea, arnasketa anestesita zaudetela, arnasakon batzuk egin, pizka bat lasaitzeko, eta ikusten dugunean bolatxoa ez ikusteko aldre bezbola. Eta, hemen agertzen dira, apur bat idatzizko frogari begira, prestatuta eramateak ere asko lasaitzen du, nila dana da bat prestatuta, gero ez dakiz eskatuko diate, baina dana da prestatuta. Ogi bakoitzean utzi espazio zabalak, zergatik, gero errepasatzerako orduan zerbait astu bazaigu, lekua izateko jartzeko. Esan dizut ez, idatzi aurretik arnasakon batzuk hartzea, eroso hartzea, lasaitzeko batez ere. Idatzi baino lehen, irakurri ondo gaia, pentsatu ondo, egin eskema mental bat, zer da honen inguruan, eskema, lehenko puntua, gero bigarren hau, baina idazten hasi aurretik pentsatu pizka bat. Hartu 5 minutu horietako, 2 minutu. Hau, zer zan, eta aplikatzeko hau, beti usten dut ere orrialde bat, holan zirriborro moduan egiteko, joan zaitezkete ideiak ipintzen. Gero hori entregatu behar duzue, baina ipinita zirriborroa dala. Gogoratu gero zenbakitzea orrialde bakoitza, ez badugu zenbakitzen gero beraiek zoratu daitezkelako jakiteko zein den ordena. Eta erabili adibideak, teoria garatzen dugunean, erabili adibideak. Gero ikusiko dugu, gaitegia lantzen dugunean, teoriaren aplikazio hori nola aplikatuko genuke. Egingo genuke bideo bat. Eskatuko zaie, bakoitzari ekarteko ez dakizlako mozorro, eta gero horrekin egingo dugu, bakoitzak nola zer esango luken. Ahozko probarako, unitate baten azalpena edo programazio baten azalpena berdina izango litzateke, esaten duzuen guztia sinistu behar duzue. Ziurtasun hori adierazi behar duzue. Zergatik, zuek ziur bazaudete, esaten zaudeten hori, naiz eta kriston gezurra izan. Ziurtasunez adierazten baduzue, aurrekoa sinistuko duelako. Esaduko duzuen ez da gezurra izango. Baina, zan adibidea, ziurtasun hori plazaratu behar duzue, zabaldu behar duzue, adierazi behar duzue. Azaldu animiko, ilusioz, proposamen oberena dala sinestarazi behar diozue. Nik nazi irakaslerik eta onera oso zauden ikastetxeako. Hori da, adierazi behar duzuena, edo erakutsi behar duzuena, nola, ziurtasunez adieraziz, eta entzaiatu alik eta gehien. Berdin dizpiluaren aurrean, beste batzuen aurrean, kamara baten aurrean eta gero ikusi zure aurpegia, hemen ere egingo duzue. Kontutan euki, epaimaiak gure azalpenaren balio erabiliko duela, eta horren arabera erabakiko du. Beraz, izan behar da, alik eta baliogarriena, alik eta aplikagarriena, alik eta errealena. Zehatza eta argia izan behar du. Ez joan hor, ez dakin ondio, eta hau gero, gutu daiteke ez dakin horekin gero arekin hitz egin nola, ez. Zehatza, argia holan eta holan. Eta honetarako, eta honela baloratuta. Beste gauza bat gomendioa da. Ez erakutsi epaimaia baino gehiago dakigula. Bada ez, baina zuk ez dakizu hori aldatu dela, ez, hori, esan nahi diogu. Baina, nik uste dut dekretu berriak beste modu honetara, beste ikuspegi hau adierazten duela, baina begiratuko dut, eskerrik asko adieraztearen. Nagora barkatu, hori da, epaimaikideak direnak agian ez daude, nada, formatuta edo kurrikulum berriaren egunean, ez? Bai, posible da, baina horrek, beraiek ez dizute esango, ez hori ez da horrela. Horrela esaten badizute, ez irantzu, baina zu esaten zabiltzana hori ez da horrela. Zuk esan diozu, nik uste dut kurrikulum berriak honela adierazten duela, baina begiratuko dute, agian erratuta nago. Horrela, ematen diozu aditzera. Erratuta nago ni?
Ez diozu esaten erratuta zaudela. Agian erratuta nago. Nik uste dut kurrikulunak kurrikulum berriak horrela esaten duela, baina begiratuko dut. Osa, zu egiten ari zara nire papera. Bai, noski. Bai, zu pentsatu, epaimaiak esaten badizute, baina hori ez da horrela. Ez esan, bai, horrela da. Ez esan, bueno, baina ikusten nuen, kurrikulum berriak onela adierazten duela, edo ez dakiz zein pedagogok hau eta hau esaten du. Ez, hori ez da pedagogoa. Gian, erratuta gongo naiz, baina bai, nik uste nuen pedagogonek ikuspegi honetatik, onela eta onela adierazten duela, eta onela lan egiten duela. Hau da, zuek adierazi behar duzuena da, esan duzuen hori, horrela uste zenutela zala, aurretik landu duzuelako. Osa, ez duzuela holan esan, ez dakit, albokoak esan dit, justo gomen esardu, baina harinago gentzun dut, ez. Nik uste dut, ikuspegi hori ikusita, pedagogonek ikuspegi hori daukala, uste nuen, modu horretan lan egiten zuela. Horrela, berari adierazten diozu, zu landuta daukazula, baina ez diozu esaten ez bera erratuta dagoela. Baina esaten diozu ere, begiratu, agian zu zaude erratuta, epaimaia dago erratuta. Baina ez joan epaimaiaren kontra. Esan aldiozu, nik horrela uste nuen, begiratuko dut, baina hori, ez nik zu baino gehiago dakit, eta ez zuk esaten duzun hori, epaimaiak esaten badu hori ez da horrela, Bai, horrela da, zenik kurrikuluna aztertu dut eta badakit horrela dela. Esan aldiozu hori horrela, baina hori ez da modu egokia, edo esan aldiozu, nik uste nuen kurrikulum berria aztertu dut, eta pentsatzen nuen alde horretan ikuspegi hau honela adierazten zutela, baina begiratuko dut. Ez, da zuk esan duzuna, aurkestea zuk egindako lana. Ez badakite kurrikulunari buruz azaldu beharko diezu, ezagutzen duzula kurrikulum berria. Bai, baina esan gabe beraiek ez dutela ezagutzen. Zaiatuko naiz. Nira berian latzen. Bale. Bereiztu ondo atal desberdinak, hau da. Naiz eta loturak beti egin behar izan, eta zuen diskurtzoak hasieratik eta bukaerara lotura hori izan behar du, baina esan, hau da ikasleak egingo dutena, hau da ebaluazioa, hau da atalak ondo bereiztu. Eta gero, proposamen eskemak prestatu. Badazpada, nola proposatu dezakezuen unitate guztien proposamen eskema bat. Proposamen berdina unitate askotarako balioko dizue. Igual, egokitzapen txiki batekin. Elementu guztiak ondo egituratuta egon behar dira. Helburuak, edukiak edo orain oinarrizko konpetentziak, jarduerak, baliabideak, ebaluazioa, dana egon behar da ondo egituratuta. Eta ondo lotuta. Orain kurrikulum berrian, azpimarratzen dute behin eta berriz, egiten dugun guztiak zergatik badaukala. Eta loturak egin behar ditugula kurrikulumeko osagai guztietan. Hau da, gaitasun guk nahi duguna da ikasle kompetenteak lortzea. Hori ez da aldatu. Aurreko kurrikulumaren berdina da. Baina, kompetentzia horiek bai aldatu dira. Funtsesko 8 kompetentzia horiek eskuratu behar dituzte. Gainera, 21. mendeko erronkei erantzun behar dien unitateak prestatu behar ditugu. Ze ikasleek jakin behar dute orain ze erronka datorren. Eta 21. mendeko unitate erronkak ez dira pedagogikoak, dira erronkak agenda 21. Erronkak dira. Beraz, dago lotuta globalitate horretan. Lotura guztiak oso ondo egin egon behar dira. Pasan ikasturtean nirekin egon zinetenok, zoratu egin zineten loturak egiten, hortan, agaituko dut, premada maten horrekin. Eta aurrekoan, batzuetan, orduan ez zuten hain zehatz eskatzen, pasatu nizuen. Oraingotan, lotura guztiak egin egon behar dira. Baina, daukagu notizion bat. Kurrikulunak berak, dekretu berriak, lotura batzuk eginak ekarriko dizkigu. Orduan, horretan, lasaitasun pixka bat hartu dezakegu. Hori bai, adibidez, helburuak aurreko kurrikulumean agertzen zirenak, orain ez datoz. Hori guk asmatu behar ditugu, guk sortu behar ditugu. Badaude elementu batzuk, lehenko kurrikulumean, kurrikulunak berak ekartzen zituena, baina guztia zegoen lotu barik, oraingo kurrikulunak
osagai, kurrikulumeko osagai desberdinak lotu egiten ditu, baina beste batzuk ez ditu sortu. Guk sortu behar ditugu. Beraz, hori da igual nabarmentzekoa kurrikulum bat eta bestearen arteko edo desberdintasun nagusiena. Orduan, bueno, jarraituz honekin, jarduera kalik eta modurik eta bizienean deskribatu behar dugu. Egoera praktikoak eta bizitasun horrekin. Denbora gehien unitatea aurkezten eramango du, programazioak zer tarte txikia eduki behar du. Orain arte, oposaketetan programazioa zen 20 minutu eta unitate didaktikoa zen 40 minutu. Orain ez dakigu zenbat utziko digute. Erreferentziak egitea ere, teoria praktikak zentzua duela frogatzea. Bai pedagogoi, bai kurrikulumari, ez irakurri. Baina ez irakurri da, ez irakurri. Hau da, irakurtzen basoazte hor daukasuena, hau da, daukasuen euskarria, zango dizute. Orain esan handia zu goza berdina baina irakurri gabe? Beraz, irakurtzak zegat ikasten du, ziurtasun falta, ez duzula kontrolatzen. Beraz, ez irakurri. Hizkuntza egokia, zuzena, teknikoa, agia, koherentea, batzuetan esan dizuet. Eta gero, idatziz zerbait aurkezten badugu, kontuz, akats ortografikoekin. Akats ortografiko, gramatikal eta sintaktikoekin. Gero, badaude, hitzeskoak ez diren elementuak, diren moduan, asko gestikulatzea, ahotsaren volumena, egia da batzutan, kokiltzen garenean, ahotsa eta gero eta bajoago hasitze egiten. Hori, kontu edo ez dugu ondo hauskatzen eta noran geratzen da, urduri gaudelako eta ziurtasun falta hori horrela adierazten dugu. Batzutan ez gara ez da konturatzen. Hemen jartzen dut horretan ere adieguteko. Tonua eta volumena alik eta egokiena. Ikusi behar dugu ere ze distantzia dagoen gugandik eta epaimaiaren ganako. Horren arabera, baina ez zaratarik egin, ez da basu hitz egin, olako kontia batekin egoteko beste, epaimaikideak. Oinarrizko kontzeptuak nabarmendu, kontrolatuak nasa. Zegoen, urduritasun honek, usten di, batzuei gertatuko zaigu, baina ahotsa ez galtzeko moduan, ezito, eta arnasa kontrolatu. Agian, sartu baino harinago egin arnasketa sakon batzuk, pizka bat, arnasketa hori erregulatzeko. Hasiera izaten da, gero jazten garenean, lasaiago gongo gara. Eta gero izaten da, gehiago keinuak, eta egia da hori batzuetan ez dugula kontrolatzen, dago urduritasunean, dago ahozko aurkezpenen ohitura faltan. Epaimaian aurrean badaukagu, epaimaiko guztiei begiratzen joango gara. Txandakatuz, edo ez diogu beti berdinari, edo ez dugu edo gora, edo bera, edo alde batera begiratuko. Aleginduko gara, zen nortuei gauda aurkezten, beraiei gauda aurkezten. Beraiek dira gu gara protagonista, baina beraiei zuzendua. Gehiago. Eskuak, mugitu ditzakegu, ze horrek gu ere lasaitzen gaitu, baina ez egin horrela, eskuarekin gora eta bera. Ez hartu eztabaidetan, da lehen esan dizuedana, ez esan ez da zuk esaten duzuna. Epaimaiari ez diogu, aleginduko gara kontrara ez eramatea. Ze, ondo arrazoitzen badugu ez diogu zertan kontra egin behar. Nik uste dut hau honegatik eta honegatik eta honegatik dala horrela. Agian ikuspuntu desberdina daukazu, edo informazio desberdina daukagu, edo ez joan kontrara. Baina ziurtatu eta justifikatu ondo zuk esaten duzuna. Ez ibili gelatik. Hau da, egon zaitezkete, eta ez ibili pendulo baten moduan. Batzutan ikasle batzuetan ikusten dut. Daude horrela, mugitzen. Ez, mugitu zaitezkete pizka bat, baina ez ibili gelatik bueltaka. Distantzia, gure distantzia bitala,
errespetatu. Gauza bada epaimaia egotea gelako beste puntan. Eta beste bat gu beraien gainean egotea. Orduan. Hor, kontrolatu pizka bat hori. Normalean maila izaten dugunez erdian, ez da hain zaila hori kontrolatzea. Ez seri. Edo apoiatu horman, edo altzarietan, holan, ez, gaude zutik, eta ez gaude inun apoiatuta. Galderei, EPM-ko galderei erantzuten diegunean, ez eraman kontra. Aurkeztu zuen burua. Naiz eta beraiek badakiten osaren, hor daukatelako zuen fitza, nagorenaz, eta orain azalduko dizue, eta hau. Egunon, arratsaldeon, hori falta barik, eta goazenean, beste batera arte, edo agur, jarrera atsegina, galderak edo zalantzaren bat geratu zaiela egiten badute, askotan ez da izaten gu estutasun batean jartzeko baizik eta batzutan izan da laguntzeko. Agian gelditu garelako horrek dimotz, edo agian jakintzat eman dugulako azalpenaren erdia eman dugu, orduan askotan izaten da laguntzeko. Beraz, lasai erantzun. Ez pentsatu, hau txartu esan dut, eta orain esango dut, ze horrek blokeatu egingo gaitu eta urduriago jarriko gaitu. Gero beti egongo da norbait, agian doala puntilla ateratzera, baina ez da hori ohikoena. Beraz, ez pentsatu hori. Pentsatu normalean gu bezalako irakaslak direla, kasu honetan, irantzuk esan duen moduan, agian kurrikuluna ez dugu ondo kontrolatzen kurrikulun berria, eta igual bereiek gu baino are gutxiago. Orduan, ez pentsatu txarto, pentsatu, eta hori nolik atera duzu. Gabitu, liburu batzuk irakurrita, edo formazio batean jaso genuna, edo ez pentsatu txartu. Galdera bat egiten digutenean, zuk hau eta hau esan duzu, baina ez zaigu ondo argi eratu. Ez erantzun hitz berdinekin, bestela, zalantza berdinekin eratuko dira. Galdera bat egiten dizuetenean, eta ez badakizu erantzuna, ahalegindu, naiz eta zeharkan, ez adierazten ez duzula kontrolatzen. Hau da, ez esan inoiz, ez dakit. Ahalegindu beste moduren batera erantzuten eta galdera horrekin zer galdetu nahi diazu edo zer esaten duzu honegatik, edo naiz eta ez eduki idearik ez, zerran galdetzen dagoen horri erantzun behar diozuena. Ahalegindu edo galdera zehatzagoa beraiek galdera zuri zehatzago egiten, zuk ikusteko ea nondik erantzun dezakezun, baina inoiz ez adierazi ez duzuela kontrolatzen. Ziurtasun hori beti eduki behar duzuen. Antsietateari aurre egiteko arnasketa teknika batzuk daude. Segurazki batzuk ezagutuko duzue. Arnasketa teknika horiek ni batzutan ikasleekin ere egiten ditut. Eta izan daitezke bai eserita, bai etxunduta, gure kasuan egin ditzakegu eserita, edo ikusten badugu izan dut egun bat, gaur ez daukat burua ezer ikasteko. Eta nago gainera super urduri, deialdi atera da, pentsatu, egoera bat. Deialdi atera da, datak ez dakiz zelan egingo dut, ez diren borarik emango, negatzen gara super urduri, eta nire plangintzan daukat ipinita ordu ikasi behar dituela, modu honetan ezin dut ezer ikasi, lasaitu behar naz. Egingo dugu, erlajazio ariketa batzuk, egingo ditugu, eta hartuko dut ordu bete erlajatzeko. Eta agian gero ikasten dut edo ez. Baina ez egi behar naiz. Nola egin dezakegu? Egin dezakegu gorputza goitik hasi eta berarte, edo betik hasi eta gorarte, joan gure gorputza sentitzen. Orain erlajatuko dut, tentzatuko dut, adibidez, oinak, eta erlajatuko ditut. Berriro, tentzatuko ditut oinak, eta erlajatuko ditut, gogortuko ditut. Orain joango naiz, belaunarekin. Belaunak gogortuko ditut, eta horrela joango gara buruko gorputzeko eskema guztia egiten. Aurpegian, espanak,
sudurra, belarriak, bekokia, begiak, espentsatu burua, sorpegia bakarri, hor muskulorik eta gehien daude, eta dira normalean egoten direnak gogortuen. Eta ja zerbikalak, hor mugitu dezakegu edo, eta joan kontrolatzen gorputzeko atal desberdinak baditugula erlajatuta. Horretarako tarteka arnasketa 2-3 egingo ditugu. Posible da arnasketa bakarrik egitea. Kontutan edukita 3 arnasketa mota ditugula. Abdominala edo diafragmatikoa egiten duguna tripatik edo, toraziko edo biriketakoa, biriketakoa, eta hor saietzak eta igo eta jaisten ditugu, eta beste izan daike klavikularra, zurbalde gutxen eta bajatzen, eta hirurak, hiruren batura. Joango gara, orain egingo dut, da modu bat konzentratzeko. Hau da, orain abdominala edo diafragmatikoa. Eta ikusiko dugu gure sabela puztu eta utzitu egiten dela. Eta horrela, 3-4 aldiz errepikatuko dugu. Gero joango gara birikietakora, eta ikusiko dugu birikak zertzen direla, eta mugitzen dena da gure bularran. Arnasketa klavikularra, eta joango gara, eta horrela, egingo ditugu, hau musika lasai batekin egin dezakegu, eta hartu gure ordu laurden, gure ordu erdia, arnasketa teknika hauekin lasaitzeko. Hau da, gorputzeko plangintzako. Beti bukatuko dugu 3 arnasketa sakon eginez. Beste teknika bat izan daiteke hartu arnasa eta kontatu 1, 2, 3, 4, mantendu arnasa 1, 2, 3, 4, eta bota 8 kontatuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 bagara heltzen, ito barik, Baina horrela, joan, puzten, posible da 3 arnasketa motakin egitea, hori joan alzarete kombinatzen. Baina arnasketa teknikek asko laguntzen dute lasaitzen, eta antsietateari aurre egiten. Egin dezakegu lehen esan dizuet, egin dezakegu eserita, egin dezakegu etxunduta, egin dezakegu bainera bete du bainera batean. Orain, Busturialdean ez, ura dagoelako nahiko eskaz. Baina, urtean behin edo birritan egitea, bai? Beraz, gorputzeko eskema erabiltzen badugu, bukaeran, sentitu behar dugu gorputzeko atal bakoitza erlajatuta dagoena. Egiten baditugu 3 arnasketa motak, beti be, ikuste, gero, bihotza askoz lasaiago doala. Beti hasten garenean, lehenengo gauza egingo duguna da entzun bihotza. Nola doan, zelako abiaduran doan, eta bukaeran ea astiroago doan. Burua jar dezakegu beste toki batean. Guretzako laguntzen digun toki batean erlajatzen. Izan daiteke hondartza, izan daiteke mendia, izan daiteke Karibeko irla bat, izan daiteke gure gela. Berdin da non zaudeten, baina begiak itzita joan zaitezkete leku horretara. Eta horrek lagunduko dizu ere erlajatzen. Orduan dira, erlajatzeko modu desberdinak. Horretarako, etxunduta bazaudete, balko esterila bat, edo gobea, zerbait biguna, eserita bazaudete, ere, hartu toki bat, aukera ematen dizuena, mugitzeko gorputza. Eta, gero, guztia hondik aterata dago, ikastekniketakoa, hemen daukazue, bibliografia ikastekniketakoa. Beraz, ikasteknikak hauek izan dira. Esan dizuet, bidea luzea, gorabehera handiak. Azkenean emaitza, hein handi batean zuen esku. Bakoitzaren esku. Dago. Nik lagunduko dizuet alduan guztia. Baina azkenengo emaitza ez da nirea, zuena da. Bueno, nirea zati txikitsu bat. Baina gehiena zuena. Bale, orduan, zein da gaurko lana? Plangintza erreal bat sortzea. Esan dugu, egingo dugu, lehenengo modulukoa. Azaroak, 7. Hori da muga. Lehentasunak ezagin. Begiratu ea ikasteko libre ditugun ordu tarte horiek zeintzuk diren, asteko zein egunetan. Eta, momentu honetan, hemen jartzen du gai bakoitza noiz ikasi errepasatuko dugun, egin dezakezue
plangintza urte osokoa, baina zehaztuta behintzat gutxienez azaroaren 7 artekoa. Zergatik, programazioko atalak hasi eta bukatu ikusi, nik bidali dizuedan egutegian, eta horrek pista emango dizue, horregatik, plangintzak ikusiko duzu zenbatera ematen dizuen. Hauek dira gauza guztia prestatu behar ditugunako posaketan. Gaiak, programazio, unitatea eta eusko aurkezpena. 4 zeregin horiek bete behar ditugu. Bakoitzak eskatuko digu beste batzuk baino denbora gehiago. Baina batzuk aktiboagoak dira, edo divertigarriagoak izan daitezke, edo kontzentrazio maila desberdina behar dute. Orduan, joan gaitezke tartekatzen ere. Hasieran, honetan, gaiak. Oraindik ez dakizuen nola hasi programazio edo unitatearekin. Bai, datorren astean, hasiko gara lehenengo eta bigarren gaiarekin. Eta hori izango duzue lana, eta lana izango da, eta lana izango da guztietan, lehenengo modulan lana berdina izango da. Landu ditugun gai horiek osatu beharko dituzu. Unibertsitatean landutakoarekin, esperientziak eman dizuenarekin, ikastaroetan, hemen, apuntekin, eta zuen apunteak osatu. Baina hau, hurrengo saioan.